txano horrekin, 7 koloroa dirudizu. 7 koloroak? Bai, 7 koloroak munduari koloreak eta aniztasuna ematen dizkio. Aniztasuna? Iz polita die horiek, Bai, asko izatea da aniztasuna, desberdinak izatea, bakoitza den bezalakoa izatea, baina elkarrekin bizitzen jakitea. Aixe, porrotx! Afaria prestatzen lagunduko dizut! Lasai! Zuek eman mezua eta ni prestatuko ditut almondigi gotxuak. Ara, almondigin? Baina, almondigak dira horiek? Bai, baina Domingi etorri zaigu eta almondigiak prestatu ditut. Zure omenez. Ara, Joan, begira! Zer olentzero? Ektore, txibin izulatik sartu nahi nuen, baina piztota zehosua. Zartuetetik? Gala! Euskal Herria, kolorez betetzen ari da. Eta guk, euskaratik, irudimenetik eta uzalanetik ematen diogu kolorea munduari. Bai horixe, koloretako munduan nahi dugulako. Mundua puzle handia da, eta guk pieza txiki osatzen dugu, distiratsua. Begira zenbat mundu txiki prestatu dudan nik. Hoietako txiki bat izango daudun Euskal Herria? Bai, pintatuko ditu denak. Zer pintatu? Pregitu porrautz! Beno, honegin eta gola San Fermin. Ara, San Fermina beranduago, orain urte berrion! Bai. Urte berrion! Urte berrion! Neska mutiletxera, gaztaina tximelak jatera, Gabon ospatutzeko aitaren tamaren onduan, ikusiko gaitakarezka amaren pozatxe ginen. Gaztainak eleazio, txiklitzak lapun. Urte koloretsu ondan hori! Gora Euskal Herria! Aupa! Ai!